teoria hori praktikara eraman duten bi ikastetxeetako ordezkari. Nikoldo Mitxelen ikastetxetik nator eta pixka bat nire ikastetxearen hiru ezaugarri aipatu nahiko nituzke. Alde batetik 105 urte egitera doan ikastetxea da eta horrek esan nahi du gure herrian erdigunean errotua dagoen ikastetxe publikoa da, dela. Zer gertatzen da herri mailan ere ikastetxearekiko badaudela ja aurre iritziak eta hizkuntzaren inguruan, ikaslearen eta familien tipologiaren inguruan. Eta horrek ere badu bere eragina. Azken urte hauetan handitze prozesu batean murgildurik egonden ikastetxea da. Hirugarren lerro bat irek izan, auzo edo erdigunetik kilometrota 400 metrotara zegoen auzo batean. Eta horrek aukera handia eman digu gai eta egoera askoren inguruan hausnarketa bat egiteko ikastetxe bezala. Eta bueno, Errenterian gertatu da beste hainbeste ikastetxe eta hainbeste hainbeste herrietan bezala, etorri berrien kopurua azken urte hauetan izugarria handitu dela. Eta horrek ere aukerak eman dizkio ikastetxei gauza askoren aurrean erabaki potenteak hartzeko. Gure kasuan eta orain hizkuntza proiektua gauzatu behar den momentu honetan jendeak esaten du nolatan zuek ja idatzita daukazue, bai. Beharra genuelako. Eta askotan beharrak ekartzen dizkizu hainbat erabaki eta hainbat dokumentu praktiko eta erabilgarri egiteko. Beraz, hemen ikusiko duzuena da, duela urte batzuk, inolako gidari gabe, normalkuntzako mintegitik jasotako, beti entzuten dituzu gauza interesgarriak, argibideak eta horrekin egindakoa. Orduan, adibide bat da. Guk nola egin genuen gure hizkuntza proiektua, bai? 2010-2011 ikasturtean zuzendaritza talde berria sartu zen. Eta ikastetxe askotan gertatzen den bezala hori beti izaten da inflexio puntu txiki bat. Helburu bat zan indarrean zeuden dokumentu eta arauen ezagutza eta lanketa. Gari, ikastetxera iristen zara, bertan zaude lanean, eta zuk ezagutzen dituzu zure etapako, zure inguruko, arautegi, dokumentazio, baina badago muga bat, hortikan aurrera badaude hainbat dokumentu, egunero eskutartean, irakasleek ez dauzkagunak, baina oso importanteak direnak. Ikusi genuen, hizkuntzen inguruko erabakia jasotzen zuen dokumento propiorik etzegoela. Eta gure errealitatea justu zela gehien behar genuen dokumentua. Zergaitik, ikastetxean lantzen zenari eta koherentzia emango zion marko idatzi bat behar genuelako. Gure ikastetxeak ezaugarri propioak ditu, baina edozein ikastetxe bezala. Eta gurera etortzen denari, harrera egiten diogunean, gure ezaugarriak erakutsi behar dizkiogu. Gure errealitatea kontatzen diogu, eta errealitate horren aurrean hartzen ditugun erabakiak. Gure ikasleen ama hizkuntza euskera ez dela, portzentaia handi batean, argi dago. Baina ez da euskera ez dela, baizik ez da gaztelania ere, azken urte hauetan. Orduan, egin behar ditugu egoera guzti horiek kudeatu. Hizkuntza proiektua egitea ezinbestekoa zela ikusi genuen. Sortu behar dugun dokumento bat, baina izan bertzun, erreala eta kontsentsuatua. Gure egiturak ematen du bi batzorde ditugula. Eta antolakuntza koordinaketa batzordea normalkuntza batzordea da. Eta bertan, ziklo guztietako ordezkariak egoteaz gain, zuzendaritza taldea, aholkularia, eta beste eragile jantokiko arduraduna badaude, eta horiek pixka bat batzen dute ikastetxeko eguneroko errealitatea. Ahozkotasunaren lanketa izugarrik eskatzen gintuen. Ikusten genuen gure ikasleen euskararen erabilera oso bajua zela. Eta etxean euskera zutenak ere, geroz eta aukera gutxiago zutela euskera hori erabiltzeko. Orduan, egin genuen lehenengo erabaki izan zen, ahozkoari garrantzia eman, eta izugarrizko montajia egin genuen formazio potente bat antolatzeko. Eta Miker taldearekin egin genuen bi urtetan ahozkoaren inguruan lanketa. Momentu hortan iruditzen zitzaigulako premiazkoena hori zela. Horren ondorioz, sortu zen guretzat oso garrantzitsua edo izan den punto bat. Eta izan da ahozko testu generoaren inguruan, horrelako dokumentu bat. Non bertan, gure kurrikulumean, arlo desberdinetan, ahozkoari ze garrantzia emango zaion, eta zein momentutan landuko den zer jasotzen duena. Karo, erabakiak hartzen ditugunean, erabaki horiek non baiten izlatu behar genitun.
Eta ikastetxeetan gertatzen den bezala, ez doa lan bat bestearen atzetik, normalean paraleloki gauza asko joaten dira. Egiten duzu formazio bat, agenda 21ean zaude, beka kudeatu behar dira, jangelan gatazka sortzen dira, autobusarekin ez dakiz zer gertatzen den, ordan, oso importantea zan ikastetxe bezala jakitea zeintzen gure lan lerro estrategikoena. Ta momentu hortan izan zan ahoskotasunaren lanketa eta hizkuntza proiektu bat egin behar genuela. Eta horretarako egin genuen urrengo urratsa izan zen, bueno, hizkuntzekin zerrikusia zuten arau guztien jasoketa eta sailkapena. Arautegi desberdinak ditugu, kurrikuluma dago, horiek guztiak nolapatxe egin behar genuen ustuketa bat. Ze dokumentu daude ikastetxean? Ze arau daude honen inguruan? Zergaitikan hirugarren mailan tutoreak ez du gaztelania bere gelan ematen? Zergatikan aurrezkuntzan, ipuin bat euskeraz ekartzen denean irakurri egiten da, eta erderaz ekartzen denean kontatu egiten da. Badaude gauza asko, ba, ezagutza dagoela, baina ez dago jasota. Orduan, ba, bueno, dokumentu, ba, begiratzen duzu leku batean, bestean, eta gustatu zitzaigun antolaketa hau, ez? Erabaki batzuk dira eremu pedagogikoari dagozkionak, eta beste erabaki batzuk dira eremu instituzionali dagozkionak, eta denek dute bere garrantzia. Orduan, lantalde batean jarri ginen, eta egin genitun, erabaki guztiak hartu, bilatu, eta horrek denbora bat eramaten du, eta txeko lan asko eraman genitun egiteko, eta bakoitza arduratzen zen batzorde batekin, eta begiratzen zituen akta guztiak, eta ikusten genuen non zegoen jasota erabaki hori, zergatik hartu zen, eta egin genitun, ba, konpendio bat, eta kutsatan gorde genitun erabaki guzti horiek. Egia da, eremu pedagogikoko erabaki batzuk direla kurrikularrak, eta zuzenean dago gelako lanketarekin, baina beste batzuk daude eskurrikularrak direnak, eta oso garrantzitsuak direna gure kasuan, jolasaldietan, zerbitzuak, jangela garaian, garraio garaian, eskolaz kanpoko ekintzetan nola egin behar dugu gurekin daudenean, begiralekin daudenean eta beste egoera askotan. Orduan, honekin hasi ginen, zen, karo, hasi egin behar zara nola patxe. Orduan, arauak hartu eta sailkatu egin genitxu. Arau guzti horiek egin behar zioten guk adostu genuen aurkibide bateri erantzun. Eta horrela, guk egingo genuen ikusi, zein puntutan bagenitun erabakiak eta zein puntu geratzen ziren hankamotz. Eta egin genuen urrengo pausa importante izan zen gure hizkuntza proiektuak eukiko zuen aurkibidea adostu. Tontakeri bat ematen du, baina ez da. Orduan, aurkibidea adostu genuen, kostata, ikastetxearen egoera, gure helburuak zeintzuk ziren, irizpide pedagogiko eta metodologiko orokorrak, matrikulazio irizpideak, taldekatzeko irizpideak, ikusten duzu ez da, ikastetxearen erabilera ikastetxean, paisaia linguistikoa, kurrikulu edukietan, bueno, gauza asko jaso ziren hemen. Zer gertatu zen? Ba, erabaki batzuk birplanteatu egin behar izan genituela, zen erabaki horiek ziren momentu eta garai konkretu batean hartutako erabakiak. Eta ateratzen direnean erabaki horiek birplanteatu egin behar dira. Batzutan berresteko eta esateko bai bai, erabaki genuen honekin ados gaude eta horrela jarraituko dugu. Eta beste kasu askotan da, ba gure realitatea ez da duela 7 urteko realitatea, beraz aldaketa bat ekarri behar dugu. Guk askotan esaten dugu, hartzen diren erabakiak ez daudela harrian zintzelatuak, aldatu daitezke, gauza guztien inguruan egin daiteke hausnarketa. Orduan, aurkibide honek intzitun bueltak ezin ziate imaginatu zenbat. Puntu bakoitzean galderak sortzen ziren, zikloetara joaten ziren, zikloetan eztabaidatu egiten zen, adostasunetara iristen ginen, batzutan bai eta beste batzutan ez. Eta desadostasunen aurrean erabakiak hartu behar izan ziren. Zer egingo dugu puntu honekin? Eta bueno, pixka bat ikusteko hiru erabaki edo hiru puntu ekarri dizkizuet. Ikastetxeko txostena. Gure ikastetxean, familiak aukeratzen zuen gurekin harremanetarako zein hizkuntza nahi zuen. Eta gure ikastetxearen tipologia kontuan izan da, ba, gehiengoek eskatzen zuten txostena erdaraz nahi zutela. Horrek zer suposatzen zuen gure ikastetxetik beste ikastetxe batera joaten zen edo zein umek, bere txostena erdaraz eramaten zuela. Eta esan genuen, ez da posible. Gure ikastetxea D ereduko ikastetxe izan da, nolatan hemendik ateratzen den dokumentazioaren portzentaia handi hori
erdara utxean ateratzen da. Orduan birplanteatu egin genuen erabaki hori. Eta orain familiekin harremanetan jartzeko hizkuntza aukera da. Elebitan edo euskara utxean. Oso oso ondo identifikatuak ditugu gelako zerrendetan familia bakoitzaren hizkuntza ohiturak, esan nahi dut. Gure zerrendetan gaixotasunak eta jangelan zein gelditzen den eta ez dakin nor joaten den az gain euskarako kasilla ere badago. Nik familia batengana zuzendu behar baldin badut idazkaritzatik galdetzeko beka egitera etorri behar duen, jakin behar dut familia horrekin zein hizkuntzatan hitz egin behar dudan. Bai? Orduan, erabaki txiki batek ekartzen ditu ondorio asko. Ikastetxeko errotulazioa. Komentatu dizuet, azkeneko urte hauetan ahonditze prozesu batean. Hartu genuen, bueno, gure auzo batean, pentsatzen zuena hezkuntza sailak desamortizatua zegoen eraikin bat, ba ikusi zuten ezetz, eta, bueno, hirugarren lerro bat hor ireki zuten. Baina, bueno, gure eraikinak zidan, 60-70 urteko hamarkadakoa. Errotulazioa elebitan, erdaraz handiena, eta gainera, bos jartzen zuen nia, senyor direktor, ez? Horro esan genuen, ez? Osea, gurera etortzen denari, gonbidapen bat oso esplizitoa egin behar zaio, hemen, erabiltzen dugun euskera, edo erabiltzen dugun harremanetarako hizkuntza, euskera dela adieraziz. Eta orduan egin dugu, eraikin guztietako errotulazioa aldatu. Eta dana euskara utxean dago. Erabaki txikiak, jasoak daudenak, baina importanteak direnak. Eta bueno, hirugarren adibidea IP ordutegia. Gure ikastetxean, pentsatzen dut beste ikastetxe batzutan bezala, ba, anistasunari erantzuteko deialdian parte hartzen genuen, eta IP irakaslea edo jasotzen genuen. Zer gertatu zen, 2012-2013 ikasturtean, ba, eta erreala da, gure IP irakaslearen ordutegia zaltzazpi aldiz berrantolatu behar izan genuela. Zeren, hainbeste jende etortzen zen, non ez ginen gai etortzen ziren etorri berri guzti horiei atenditzeko eta modu planifikatu batean egiteko. Ordan ikusi genuen gure ikastetxean hizkuntza proiektuak garrantzi berezi eman bertziola harrera planari. Eta zer egin genuen? Egin genuen azan berriro harrera plana hartu. Ikaslei egiten zuen harrera plana. Dokumentua egina genuen, eta egin genuen hizkuntza proiektuko betaurrekoak ipini eta errepasatu egin genuen. Eta ikusi genuen gure errealitatea aldatu egin bazan, gure harrera planak aldatu egin bertzuela nahita ez. Eta ez, etortzen zen edozein ikaslek, lehenengo egunetik azkeneko egunera, ez zuela suposatu behar antolakuntzan horrelako kezka. Eta gaur egun, ba, ordutegiak egiten ditugunean, ba, ziklo bateko euskerako saio guztiak ordu berean ematen dira. Zergaitik, ba, gela hoietan ikasle etorri berri bat etorriko balitz, baduelako bere IP irakaslearen erreferentziazko ordua. Eta ez dugu egin behar, ba, hori, askotan gertatzen zaigun bezala, antolaketan aldatu eta egin. Harrera plana, lehen komentatu dizuedan bezala, izugarrizko garrantzia izan zuen, eta gure realitate bada. Gaur egun, pixka bat jeitsi eginda, eta hemen dago pixka bat, ba bueno, momentu jakin batean, epa, horrela. Nola ematen dio duelta? Hemengo honein, editable, okei esan, eta oain. Lehen buelta mandio. Bai. Oain. Eskumako botei egin. Bueno, ez hola burua pixkatu kartu. Ikusiko duzu, ba, gure realitatea da, ba, ikasturtean zehar, hainbat ikasle etortzen zaizkigula, eta orain lasai sentitzen garela, gure egiturak baduelako egonkortasun bat. Eta ikasle horiek etortzen direnean, edo etorri bezain pronto, badaukatelako ordutegian beraien lekua. Eta beraiekin lan egiteko prozedura asko findu delako. Ikasle horiekin jangela garaian, nola hitz egin behar den,
zein momentutan errastuko zaien erdarazko liburua behar badute ere, euskarako salbuespenik ez dugu eskatzen, guk gure ikastetxera etortzen den edozein ikaslek euskara landuko du. Euskarako salbuespen ez diogu eskatuko plastika euskaraz egin behar badu. Ez, landu edo erakutsi edo lagundu egiten diogu bide horretan, bai? Bueno, lehen komentatu dizuedan bezala, beti badaude erabaki guztien artean polemikoena edo lan gehien ematen duena. Eta gure kasuan izan zan taldekatze irizpideak. Ikastetxean, bi urteko gelan ikasleak etortzen zirenean, ba, erabiltzen zen irizpidetako bat zan euskera, euskara maila. Eta etxetik ekartzen zuten ama hizkuntza euskera bazan, ikasle kopurua bitan banatzen zen. Hori oso ondo dago, etxetik etortzen baldin bazaizkizu 30. Baina etxetik hiru etortzen baldin badira, aurkitzen zara bi gela batera joaten direla eta bat beste gela batera. Orduan, erabaki horrekin izugarrizko kezka eta eztabaida izan genuen. Eta izan genuen, ba, ikastetxe bezala ez gara gai, erabaki hau gu bakarrik hartzeko. Behar dugu norbaiten laguntza. Eta Iñaki Izmendirekin hitz egin genuen, berarekin hainbat momentutan formazioa jaso dugu, ba, etxeko lanak egiten lagundu, familiei eskaintzen dugu euskaraz jakin gabe, eta horrelakoak, ez? Eta, bueno, ikusi duguna izan da, ba, pilotaje bat egingo genuela. Eta azken bi ikasturtetan horrelako pilotajea egin genuen. Eta aurrezkuntzako etapan, azken erabakia eta ja hizkuntza proiektuan idatzita eta ja itxigin dugu, izan da, ba, ama hizkuntza euskara duten ikasleak aurrezkuntzan talde berdinen jarriko ditugula. Eta saiatuko garela, ume hoien interakzioa beste gelakoekin ahunditzen. Beraien artean euskera erabil dezaten eta euskera erabiltzen duten euskera gutxi hori bi urteko gelan gutxi da, baina hiru urteko gelan gehiago eta lau urteko gehiago, ba, erabil dezaten. Orduan, ba, bueno, guk itxit genuen hizkuntza proiektua, baina bai harrera planean eta bai hizkuntza proiektuan eta pentsatzen dut sortzen ditugun dokumentazio guztietan erabaki bat hartu dugu. Eta nik uste dut erabaki horrekin oso kontentu gaudez, edikan ezin duguna da urtero birplanteatu aurreko ikasturtean egindako zerbait. Zen horrek energia pilak entzen du eta azkenean bagauzak egiteko arazoak, ez. Orduan, guk dokumentu bat izten dugunean, hiru urtetan hor dago, indarrean. Eta laugarrenean, automatikoki birplanteatu egiten ditugu bertan dauden erabakiak. Orduan, hiru ikasturte barru, berriro hizkuntza proiektua momentuan dugun errealitatearekin erkatuko dugu, ikusiko dugu ze erabakikin gustura gauden, eta ze erabaki birplantatuko ditugu. Eta, bueno, nik uste dut garaiz, ondo bukatu dudala. Ba, mila esker. Bueno, ba, nahi eskerrak ematea eta